Gaur gure etxeko txikienak bete ditu urteak. Zarauzko Mikel Ertxundik. Eta zoriondu nahi nuke etxeko guztien partetik. Ama Arantxa, aita Antxon, eta anai arreba guztien partetik, zorionak Mikel eta urte askotarako. Lanean da bera eta ez du entzungo seguruenik. Baina 50 urte ez dire egunero betetzen eta jarriko aldiozue Kaxianoren abestia mesedez. Eta esan nahi genioke baita ere iluntzean izango dela afari goxo-goxoa eta ospatuko dugula hementxe Zarauzko Arginanorenean. Muxu handi bat, potxolo? Gero xeago deituko dizut telefonotik. Egun ona izan dezazula. Zorionak, Mikel. 50 urte ez dira egunero betetzen. Jakin dut, gaur urteak bete dituzula. Urte askotarako, Mikel. Baina nola arraio jakin duzu gaur nire urteak direla? Honezkero igual izango zara gaur 10 gutxien kalean zoriontzen. Ba, irratiko zorion agurrak entzunez, etorri naiz eguerdian lanetik etxera, eta han zoriondu zaitu amak. Ez da izango. Ez altzenekien. Ba, zu ezagututa, ez naiz harritzen amak ezerrez esatea. Orain ulertzen dut. Horregatik zoriondu nabain beste jende kalean. Ba, nengoen bani, azte lotxa. Eta honek indiezazuela, Arginanoreneko afariak, hori ere irratian esan du eta. Baizea, amaren eranoa oantxe bertan. Entzun beharko dizkit.